Bera. Bera, oso ongi bera. Zenbat urte dituzu bera? 6. 6. 6. Zure izena? Aimar. Aimar, oso ongi. Beti horrela egoten altzara farrez? Bai. Beti ongi pasatzen duzu? Bai. Zoriontsu zara? Bai. Geo, bai. Eta eskolara gustora etortzen zara? Bai. Bueno, batzutan bai, beste batzutan ez. Oso ongi. Toma, txin-txin. Honekin ez dut ja gezurra gehiago esan. Bota tragoska, bota tragoska, bota tragoska. Jazta. Zuk handitan zer izan naizu? Polizia. Polizia! Zergatik polizia? Harrapatzeko lapurrak. Oso ongi, lapurrak harrapatzeko. Aizu eta polizia izateko, ze ikasi behar da? Pazientziekin. Pazientzia? Oso ongi. Hori hona da, hori hona da. Ta non ikasi behar da pazientzia? Ze lekura, ze unibertsitatera joan behar da, nora joan behar da? Nik ikasteko ere. Itxoin. Universidad itxoin. Oso ongi, zeok hori. Zerbait jan alduzu inoiz etxean. Gordeta zerbait, jan duzu. Ez. Bai. Igual txokolate edo galleta batzuk edo. Oie gordeta dare armario, nik ezin betartu. Gorde egiten ditu? Zergatik gordetzen ditu? Porque bakarrik ostegunetan jatet. Ostegunetan bakarrik txokolatea edo galleta? Txokolatea. Txokolatea. Zertan zara zu fenomeno bat? Matematikak, korrika, zertan dantzatzen, zertan zara zu fenomeno bat? Matematika. Matematikak zu zara fenomeno. 3 gehi lau... 5. 3 gehi lau 5. Zortzi. Zaz. Bai! Oso ongi. Matematikan fenomeno. Ez da ezer pasatzen, oso ongi. Eta asko aserratzen aldira irakaslek. Bai. Eta zergatik aserratzen dira. Mutiek eta neska batzuk ez dielako ondo portatzen. Toma, mutieko eskabatzen. Baina zu ongi portatzen zara. Bai. Bihurri xamarazea bai. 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 Eskolan bihurri eta kanpoan ere bai? Ez. Ez. Eta etxean? Bai. Zertak gehiena gustatzen zaizuna jatea? Nagetxak. Nagetxak. Nagetxak korrika egiteko ona duk. Oi askoa du nagez, ez? Oi askokin, oi asko bino gehiago ingo dugu korrika, oso ona. Etxeko gauzak eta egiten aldituzu etxeko lanako oea, amatxori ez dakit, komuna garbitu eta horrelako gauzak. Komuna garbitu ez, baina oeakin eta erratza pasa bai. Oso ongi, oso ongi. Egia alda, Aimar, lurrean 5 euro aurkituko bazenitu zure gurasoi emango zenizkiela? Bai. Zuretzako ez da, txutxek erosteko. Normal, normal. Aztu eta dap-dap, elkarrekin tap-tap, airean goa. Zuretzat domina, begira bera. Nik zurekin dap-dap, kolosala izan. Aimar, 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 txapelun. Guztiek erantzuna.